www.lavocha.info. Pradillak bazekien zerbait antza Madrilik, zer gertatuko ote zen etzen gertatuko da hortxe hilu ginen zalantzan. Da, bueno, ilusio bere zeitzen infozazpien egotea momentu horretan, ze 2009an izan zenean operazio ere hala gertatu zen, eta guri tokatu zitzaigun albiste hura ematea garai hartan, eta orain, ba, bueno, absoluzio ere eman alizatea edo hori zein alizatea infozazpien, ba, poza izan zen. Ni abokatuaren deiaz. Bai, gu berdin, bueno, antzekoa. Ikusi genituen deiak eta esan genuen, ai ama, sententzia atera da, eta guazen deitzera, eseriko gara, ba, espada, eta, bueno, abokatua ditu genuen, eta eman zigun berria. Ni hasi nintzen negarrez, eta uste nuen, oza, uste dut egon nintzela egon guztian xok, zinistu ezinik, bueno, orain dik nago, hor, bueno, nituen gogo pila bat nire kide guztiekin egoteko eta konpartitzeko momentu hau ere, bai, eta orain ari gara hemen. Bai, ba, ni antzeko zer, hasieran gainera bikotea eta biok elkarrekin gaude biok auziperatuagin garela eta bat batean, ba, bueno, ezakit. Gehatzen zara sokantzeko modu batean eta gero ja segituan, ba, nire kasuan hasi nintzen ere negarrez eta egon nintzen ordu bete, hola negarrez, familia guztiarekin telefono hitz egiten, oza, eta gero ba, egun oso agia da oso urduri. Zorduri, eta gaur orain dikajearekin, ez edo... Bai, bai. Ja, bueno, ja, bintzate apur bat lurreak, oza, oinak lurrean. Espetxean guztioik endutako urteak, ez guri bakarri baizik, eta oroar hori zulezina dela, ez? Eta hor geratzen dela, pues hori, atxiloketa garaia, eta hori gure inguruan, gure lagune, gure familiari, eta guztiei, pues hori, kendu diguten guzti hori, ez? Baita ere egia da, eta onartu behar da esperientzia bat ere badela, eta azkenean, ba, bueno, gogorrago egiten zaituela, aurrera egiteko. Baina, bueno, horrek ez dago atzera bueltarik, ez? Eta, bueno, ez da guru berrogeion kasua, zoritxarrez Euskal Herrian, milaka lagun dira espetxera, espetxetik pasa direnak, gaur egun ere espetxean daudenak, milaka dira tortura jasan dituztenak, eta hori ez da atzera bueltariek, baina bueno, guzti dugu atzera baino aurrera begiratu behar dela, ez? Eta herri honetan pues, badagoela ba, hori guztiak gainditzeko, eta gatazkaren ondorioa gainditzeko, ba nahikoa indar, ez? Ikusi den bezala, ba, epaiketan honen kontra egindako lanenean, edo igande honetan ikusi den bezala, ba, erabakitze eskubidearen alde, ba, milaka lagun biltzen, eta nolabait gu berri bat sortzen, ba, Euskal Herriak ba, bere eskubideak bere ganatu arte. Ahotsa.info.